Bueno, horrelangoa, zorionak, 3. garaipena aurten, etxean gainera Araban, 2. izan zen bezala garrastatxun, zer moduz una. Bueno, nahiko ondo azkenean eskapada polit bat inda, eta hor azkeneko 40 kilometrok ero 50 hor indu, danon nahiko ondo ulertu gare, eta gero, niretzako berezi esan hemen irabazti ez, gainera mindala 2 urte jaina bigarrena, eta hori, sí. Lasterketa oso gorra izan da, eta gero garrastatxuko maldak errematatu du gogortasun hau. Hori da, gainera izenien eskapada eta hori, fatiga handiagoa izaten da, eta mentalki oso indartsu egon bizara. Gainera, ez dakit, zelan urte jalkataia igual gora llegau baino kilometro terdi lehenago erolan, eta geratu naz nahiko atzien, eta ez dakit, hor batzutan eukitzen dozu lan bultzakaba moruen, eta injarrak ez dakit nondik atara duten, baina lortu dute ataratie 20 segunduko moruko tarte batero, eta gero hori mantendu indota ligetako. Nola kudeatu dezu egora? Egia esan ez dakitzetela, porque nik uste dut gehixen sufri duten garaipena izen dela, ez? Hori, hasieran oso sentsazionak eta nahiko fresko natorren, baina hori, kataia urte jaten nien eta geratu nazenien nahiko atzin igual bigarrena joartetik 10. joatera erolan, ikusten duzu ja urrinda zela eta hori, eta hori, ez dut pentsau asko, esan dut, nik aldote moruen fan, eta gero izango da izaten dana. Eta azkenien ikusi dute pasetan nabiela jenti, pasetan, eta hori, tartiatara dut eta llega unaz gore ja guztiz errebentaute. Zorionak. Eskerrik asko.